Bale, dosierra urrats gehiago da ernairen jardun feministan. Iaz barne prozesu bat martxan jarri genuen antelakundea bera izanez feminista bilakatzeko eta bera solan gure kanpora begirako jarduna ere benetan feminista izan zedin eta aurten jauzi bat eman dugu barne lanketa horretatik kanpora begira ere feminismoa hildo bezala lantzera. Eta gazteon artean feminismoa lantzerakoan guri bereziki eragiten diguten bi gai nagusi gisa identifikatzen genituen alde batetik harremanak eta gero beste alde batetik indarkeria sexista. Gure arteko harremanak natural moduan bizi ditugun arren ez daukate zebez naturalez. Azken batean hezkuntza prozesu baten ondorio dira eta gure harremanek ere balore patriarkal eta kapitalista horiek erreproduzitu egiten dituzte. Orduan dosier honekin horri heldu nahi genion, harremanak aztertuz. Alde batetik laguntasun harremanak izugarrizko garrantzia dutelako gazteon artean eta gure sozializazio prozesuan azken batean gure inguruan onartuak sentitzeko gure identitatetan hortasuna eraldatu egiten dugu. Eta laguntasun harremanekin batera batez ere sakondu izan dugu bikote harremanetan. Batez ere gazte eta neraben artean izugarrizko boterea daukatelako bikote harreman horiek. Harreman horiei lotuta sakondu dugu mikromatxismo deitu ditugun indarkeria sotiletan. Ikusezinak diren indarkeria sexista. Azken batean izebergaren metaforak oso ondo azaltzen duen moduan badaude indarkeria batzuk oso agerikoak direla eta gazte horiek harrita bereziki ezagunak dira kaleko sexu erasoak edo tratu txarrak. Eta gero beste alde batetik izebergaren azpian edo uraren azpian geratuko liratezken eskutuko indarkeri guzti horiek eta batez ere horiei heldu nahi izan diegu harremanetan ematen direlako eta horiek dirake mikromatxismoak askotan inkonstienteki bada ere eta eraso bat egiten ari garen edo erasotuak izaten ari garen kontziente izan gabe ematen diren eraso guzti horiek. Oso sotia dira eta gure bizitzako eremu guztietan ematen direla, ikasgeletan ematen diren jarrera desberdinak, jai giroan ematen direnak edo gure proiektuetan bertan zelan emakumeak gure esfortzu edo aurrerapenen itxura fisikoak garen beti baloratuak, komentario txikiak oso zailak egiten zaizkigunak bestei ikustaraztea. Eta horiek izan dira batez ere landu nahi izan ditugunak dosier honetan. Gazteon arteko maitasun harremanetaz eta harreman sexuafektiboetaz aritu garenean ikusi dugu hor maitatzeko dugun eredu nagusia eta zoritxarrez askotan bakarra dela maitasun erromantikoa dena, ez? Orduan, zertaz ari gara maitasun erromantikoaz ari garenean. Ari gara mendebaldeak maitasuna ulertzeko eta interpretatzeko daukan pentsamendu hegemonikoaz, eta ideologia hegemonikoaz, eta hortaz hitz egiten ari gara egitura bera sostengatzeko ideologia batez, baditu, barnebiltzen ditu zenbait mito eta ezaugarri eta horretan oso ezaguna egiten zaigun laranjarriaren mitoa, baina hau ez da zerbait inozentea. Laranjarriaren mitoak esaten digu pertsona erdia garela, hutsune natural bat daukagula eta norbaitek osatu behar duela. Eta norbait hori izan behar dela gure bikotea eta bikote hori kokatu behar dugula gure bizitzaren erdigunean, ez? Eta hori sostengatzeko eta salbatzeko egin behar dugula egin beharrekoa. Gure kulturan maitasuna ulertzen da jabetza terminoetan, kontrol terminoetan, ez? Eta horregatik, pelikuletatik, musikagintzatik eta leku ezberdinetatik bombardeatzen gaituzte zurea naiz, hartu nazazu, zugabez naiz ezer eta horrelako mezuekin. Eta jabetzaz aparte ulertzen da desjabetze bat bezala eta entrega bat bezala, ez? Eta azkenean zugabez naiz ezer horretan horretatik pasatzen gara zerote naiz ni, ez? Ez dakit zer naizen bikote harreman hori gabe, pertsona hori gabe, ez? Eta bukatzeko,
hori azpimarratzea maitasun eredu honek sostengatzen duela eredu kapitalista eta heteropatriarkala bera, ez? Bere oinarrietako bat dela, zergatik, familia nuklearra eta bikote heterosexuala mantentzera eta osatzera bideratuta dagoelako, badakigu familia eredu horretan sexuaren araberako lan banaketa dagoela, emakumeok zaintza lanaz arduratzen garela, doainik eta errekonozimendu sozialik gabe, eta horrek mantentzen duela produktiboaz eta produkzioaz arduratzen den gizon horren jarduera. Badakigula maitasunarekin ere politika egin behar dugula eta maitasuna bera irauli behar dugula, bestela beste dozein iraultza hankamotz geldituko zaigula. Honekin duda bat suertatzen zitzaigun edo arazo bat zein izan behar zen alternatiba, edo zelan ikusten ginen alternatiba. Ikusten ginen oso gatza zala eredu bat, eta ez ginula gainera eredu bat finkatu behar, bera politizatzea, harremanak politizatzea eta maitasuna politizatzea zala alternatiba. Dosier honek harreman heterosexuala eukin dugu ardatz moduan, baina garrantzitsua da jakitea beste harreman batzu ez dauzela horretaz azalbu, mikromatxismo eta azalbu. Egia da dosier hau bikote heterosexualetan oinarritu dela, baina garrantzitsua da jakitea beste harreman konfigurazio batzuk ez dauzela hemen aipatzen ditugu zen zapalkuntzatatik azalbu. Hau da, heteropatriarkatua mekanismo handiak ditu berdefinitzeko eta disidentzia moduen ulertu dituen harreman horrek asimilatzeko eta horretaz ere etekinak ataratzeko. Horrek disidentzia moduen ulertu dituguzenak erreproduzitzen dituztelako behin eta berriro ere heteropatriarkatuak adibidez, bikote homosexualek familia nuklear eredu berdina sortzen. Claro, hori da. Ez dala soilik praktika sexual desberdinak edukitza, baizik eta konfigurazioa guztia, harreman konfigurazio guztia edo irautza. Ez dago alternatiba bat eta bakarra eta ona. Alternatibak asko izan aldie, konfigurazio asko daudelako, ez? Eta alternatibak ez teko izen bat. Osa, norberak enten dugu alternatibari izena. Nik uste azkenean dosierraren helburua ahalduntzea badela neurri batean, baina ematen dituen gakoen balioa ez dela izan behar ahalduntze teoriko bat, baizik eta bultzada bat ematera benetan egoera honen kontzientzia hartuta eta guk ere erreproduzitzen dugun guzti horren kontzientzia hartuta, bultzatzeko ausardi bultzada bat, bestelako harreman batzuk bizitzera ausartzeko eta benetan gure bizitza pertsonalari balio politiko eta eraldatzaile bat eman da ausartzeko beste batzuk eraikitzera. Oso garrantzitsua da horretan bizibilizazio bat emotea, ez? Beste alternatiba batzuen bizibilizazio bat emotea, badaudela beste familia eraketa batzuk, badaudela beste harreman eraketa batzuk, iruditegi bat sortzeko eta horrek ere nolabait indarra hartzeko gure jendartean. Eta ondorio moduen orduen ikusten dugune da maitasuna politikoa dela eta gure agenda politikoan sartzea ezinbestekoa dela.